Arratsaldeon, hemen zaudeten guztioi, baita ekitaldia argia.eusen bidez, zuzenean jarraitzen ari zaretenoi. Lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkiogu, Atxea Jauriko sukaldariei eta zerbitzariei atera diguten bazkari bikain honengatik. Eta honen bestez, iritsi da denok espero genuen unea. Argia sarien, 29. edizioko irabazleen ikurrak, prest dauzkagu, baita irabazleen izenak dituzten gutun azalak ere. Gogoratu ekitaldi honetaz aritzeko Twitterren traola argia sariak etiketa erabiltzen ari garela. Jarraian, Estitxu Eizagirre, Ego Zuzak eta Urko Apaolazak hitz batzuk dituzte esateko argiako lantaldearen izenean. Aurrera da. Ez da berdin jakitea edo ez jakitea. Jakiteak beregan dauka aldaketarako aukera. Gauzak bestera batera izan daitezen mugitzeko zirrikitua. Edo alderantziz, gauzek bere horretan segi dezaten konplize bihurtzen gaitu. Baina jakitea edo ez jakitea ez da berdin. Informazioa da askatasunen oinarria. Usurbilgo poeta hark esaten zigun bezala, guk ere txoria askatasuna dugu maite. Baina zenbat jende gabiltzan egoak ebakita, generoa dela, jatorria, gorputzari zerbait falta omen zaiola, hipoteka, diglosia, adina. Batek esango du hainbeste multzo gaudela, gure gaurko gizarte kapitalistak bakoitza ezberdin, bakan, berezi egiten duelako. Eta beste batek erantzun diezaioke, gaurko gizarteak diferentziak sortuz zatitu egiten gaituela, elkarren aurka jarri eta batak bestea zapaltzea justifikatzen duela. Ekonomia kapitalistaren gasolina zapalkuntza dela. Argian bereziki, gure gaurko munduko zapalkuntzak kontatzen saiatzen gara, zapalduen ondoan kokatuta. Zapaldu kontzientei ematen diegu hitza. Eta hitz horiek irakurtzerakoan, sentitzen dugu norberaz ere mintzo direla. Bat egiten dugulako zapalduen sentipen eta bizipenekin, edo gu ere errealitate horretan parte garelako. Gure jarrera aldatzea eskatzen duelako injustizia hori gainditzeak. Batek triste xamar dabilenean, pentsatu dezake argian lan egitea txantxa makala dela. Ia beti zapalduen bizitza kontatuz, biziminetan arakatuz. Baina bestera batera begiratzen badugu, justu zapaldu kontzienteengan dago askatasunaren hazia. Eta zapalduenen artean ere beti bada kontatzeko garaipen txiki handirik. Eta bestera batera begiratuta, gaurko zapalkuntzak seinale handi batzuk ere badira, kapitalismoaren gakoak ari zaizkigulako seinalatzen. Eta gaurko zapalkuntzak izan daitezke baita ere etorkizuneko ateak. Zapalkuntza horietan ikusi dezakegulako, ze oinarriren gainean eraiki dezakegun biharko herria, biharko gizarte eta ekonomia hori izan dadin guztientzat askeagoa eta justuagoa. Bai, Estitxu, komeni zaigu ikusezinak diren horien eskubideen zapalkuntzan ere jartzea fokua. Horretan saiatu gara Zuloan liburuarekin. Abiadura handiko trena egiten dabiltzan beharginen ondoan jarri eta haien egoeraz informatzen. Ez da xamurra Zuloan aurkitu dugun panorama. Langileen etxolan sartzen bagara, Coca-Cola datak aurkituko ditugu edonon. Gau eta egun luzetan esna mantentzeko kafeina dosiak dira. 100 ordu estra dituzte pilatuta, eta ordua 6 edo 7 euro ordaintzen diete. Bai, ondo entzun duzue. 6 edo 7 euro. Dietak eta oporrak barne. Oporrak? Atxeten oporrak hartzea esan nahi du indemnizazio gabe kalera joatea. Abusu horiek jasaten dituztenak atzerritik ekarritako kuadrillak dira. Manuel, Joan, Nikolai, Josef, Mijail, Antonio, Mohamed, furgonetan uzten dituzte toki ez ezagun batean. Azpi kontrataren azpi kontratak kontrataturik. Eta babesgabetasun eta beldur horrekin jokatzen dute
lanesku merkea eta hotzana lortzeko. Estitzuk esan duen moduan, gaurko gizarte kapitalistak bakan eta ezberdin nahi gaitu. Guk eta gure erakundeek ikusezinari ez ikusia egiteko. Baina guk zapalkuntza horiek ikusgarri egin nahi ditugu. Manu Robles Arangiz Fundazioak elkarlana proposatu zigunean ez genuen zalantzarik izan. Sindikatu eta hedabide independente baten arteko elkarlan horri esker, garaipen txiki handi bat ere izan dugu ikerketa honetan. Zapalduei, kontzientzia ernarazi, eta azkenean, azpikontratak onartu du lan baldintzak duintzea. Botere ekonomikotik ez daude ohituta euskarazko komunikabide xume bat izatea haien trapuzikinak ateratzen dituena. Ikasi dugu, txikiak izanagatik ere, eragin dezakegula. Badago bai zerrekiturik itxaropenerako. Urkok aipatutako garaipen txiki handia kolektiboan lortzen dira. Eta gaur hemen elkarrekin ospatu nahi ditugu 2017ak ekarri dizkigun beste garaipen txiki handiak. Lorpen hauek hemen gauden eragile guztien eta hemen ez dauden beste hainbesteren lanaren emaitza baitira. Garaipen txiki handi bat, zapalduei ahotsa ematen dien argia urtez urte indartsuagoa dela. Edapenean, argiak jauzi handi bat egin du 2017an. Kataluniako independentziaren jarraipen informatiboarekin, jende asko eta asko izan da Kataluniako albistea jarraituz lehen aldiz argiara sartu eta referendum egunean jasotako audientzia historikoa izan zen. Eta geroztik, gure eguneroko audientziak koska bat gora egin du. Eta argia gero eta indartsuagoa da. Baita ere, gero eta jende gehiago garelako kazetaritza proiektu hau ekonomikoki babesten dugunak. 2017an argiakoa egin den jende kopurua azken hamarkadetako handiena izan da. Eta horietako asko gazteak dira. Beste lorpen kolektiboa. Erakunde publikoen eta hedabideen artean eman da 2017an. Urte asko pasatu ditugu argia sari hauetan ere, instituzioei eskatuz euskarazko medioen aldeko apustua egiteko. Hori dela herri hau euskalduntzeko eta eraginkorrenetakoa diru laguntzen formula agurtuta zegoela eta beste bide batzuk esploratu behar zirela esanez. Eta pozik adierazten dugu, euskarazko hedabideen sektorea batzen duen ekimenek, Jaurlaritzak eta Gipuzkoako Foru Aldundiak martxan jarri dutela 2018erako lanketa serioa, konfiantzazkoa eta itxaropentsua. Bai, badirudi finantziazioko bideak aldatuko ditugula. Erakundeen eta hedabideen arteko harreman berri bat sortuko dela dirudi. Eta konfiantza dugu, harreman hori izango dela euskarazko komunikazioaren sektoreari dagokion duintasuna ekarriko diona. Argia, gainerako euskarazko hedabideak bezala, ekonomikoki hauskorra da. Baina ongi dakigu zein den argiaren balio nagusia, kazetaritza independentea. Altxor hori eutsiz, argia indartzen duten harreman berri guztiak ongi etorriak izango dira. Eta baditugu 11 proiektu eta amets finantziazio faltan. Beraz, erakundekiko tratua duintzen bada, pozik jarriko ditugu martxan. Eta bukatzeko, 2017an beste garaipen txiki handi bat izan dugu informatzeko askatasunean. Gogoratzen, Espainiako gobernuak Mozal legea aplikatuta argiako Asier Lopezi jarri zion isuna? Zigor horren aurrean, elkartu egin ginen. Kazetaritza ez da delitua ekimenean. Bai herritarrak, bai gizarte elkarteak, eta baita EAEko eta Nafarroako legebiltzarrak ere. Erantzun bateratu horren lorpena izan zen, auzi honetan Mozal legeak atzera egin zuela. Izan ere, epaiketaren bezperetan, isuna indargabetu zuen Javier de Andresek. Denon arteko garaipen hau, ospatu dezagun denon artean, eta egunero borrokatu dezagula, Euskal Erakunde nagusiek orduan hartu zuten konpromisoa betetzen dutela, alegia, Mozal legea ez aplikatzea. Tamalez, geroztik oso maiz urratu baitute egun hortan eman zuten hitza. Adibidez, Ertzaintzak Alabedi irratiko Mikel Saiz de Buruagari isuna jarri zionean, Errekale horreko argi mozketaz informatzeagatik.
eta informatzeko askatasunaren alde, azken hitz hauekin Argiako lantaldeak bere babes eta elkartasun osoa adierazi nahi dizkie Gara egunkariko kideei. Justiziaren alde oso gutxi esaten du, Inigo Cabacas herritarra ertzainen pilotakada batek hil ostean, epaituak izango diren lehenak, biktimaren abokatua eta kazetariak izatea. Eta ez, heriotzaren arduradunak. Zergatik eta besteak beste, operazio polizialari buruzko grabazio oso esanguratsu bat zabaldu izanagatik. Alegia, kazetaritza lana egiteagatik. Jakin edo ez jakin, ez delako berdin. Eta orain bai, iritsi da 2018ko Argia sariak norentzat izango diren jakiteko momentua. Argiako kideok ematen ditugun sariok ez dira dirutan ordaintzen. Antio Mendizabal eskultoreak egindako ikurrak dira gure opariak. Arbelez, kristalez eta kobrez osaturiko piezak dira. Egiterakoan jarritako artearengatik urrezko balioa dutenak. Horietan lehenengoa irratiari dagokion Argia saria izango da. Alaina Solaruzeren ahotik jakingo dugu, bai irabazlearen izena, bai saria ematearen arrazoiak. Aurrera, Alaina. Lasai lagunak, Donald Trump boterera iritsi eta esan zuen ez dagoela aldaketa klimatikorik. Edo hobe, ez horren lasai, komunitate zientifikoak argi dio, badago. Gobernu eta multinazionalek nekez ikusi ohi dute kalterik bideratzen diren proiektu megalomanoetan, baina munduko herritarrak arduratzen hasi dira. Badakite azken mende honetan inguruari egin diogun kalteaz. Baita, seguruenik, gaur egun kalte horren gailurrean gaudela. Jendea gero eta gehiago kezkatzen da ingurumenaz, gero eta gehiago jakin nahi du. Jakimin hori asetzen laguntzen du irratiko Argia saria jasoko duen kazetariak. Energia berriztagarriez, mugikortasunaz, hondakinez, uraz, ibaiez, lurrikarez, tren lasterraz, hizketan entzungo dugu informazio eta kolaboratzaile jakinen bidez. Gai asko plazaratuz, orokorrak eta bertakoak, giro lasaian. Badira era guztietako jendea, iritziak eta taldeak. Badakigu gizakion populazioa handia dela, handiegia, eta horrek arazoa suposatzen duela. Munduko aberatsik okituenak elkartuko direla dagozen, eta beraz, beren negozioen iraunkortasuna dutela helburu nagusi. Amiantoa 2002 urtean debekatu zen, badirudi garai bateko arazoa dela, naiz oraindik ondorioak utzi. Ondorioak ez ezik, arazo eta arrisku ere bada oraindik amiantoa. Berriro ere, joan den urtean, instalatutako energia potentziak marka utzi zuen. Agur entzule, zer da zientzia, zer da jakintza, ze alderdi dute, zein age. Zer du interesgarri zientziak, zer aztertzeko filosofo bakoitzak. Euskadi Irratian, Ekosfera. Ekosfera, energiaren, ingurumenaren eta ekologiaren astekaria Euskadi Irratian. Euskadi Irratiko uinetatik kontzientzia ekologikoa edatzeko egin duen lanagatik, irratiko Argia saria irabazi du Jokin Aldazabalek zuzentzen duen Ekosfera saioak. Begiak lausotu ere egintzaizkit, esan. Gaude etxuta aldaketarako. Nolatzek edo santzina 2 minutu, nahiz iritsiko 2 minututara, lasai. Egia esan, energia, haren erabilera, betidaniko pasioa izan dut, eta poz handiak ekarri dizkidan pasioa gainea, eta beraz, nola baita esan da, merito handirik ez dago.
Zuetako batzuk badakizue kostera baino lehen, dozena bat, 15 urte bitartean, energia berriztagarri enpresa bat izan duela, 81 edo zabaldu zen. Garai hartan, eguzki energia instalazioak behar bezala funtzionatzen ez baldin bazuen, errua eguzkiari botatzen zitzaion, ez instaladore baldarrari. Borroka hori egin behar izan zen. Garai hartan, askok pentsatzen zuen, eta baita orain enpresa ezagunen jabe den zenbaitek ere, eguzkia doanekoa denez, doanekoa izango zela ura aprobetxatzeko behar zen tresneria eta instalazioa ere. Garai hartan, energia berriztagarriak zirela eta askok esaten zidan, eso es el futuro. Hori da, etorkizuna. Konfidantza izan ezkero erantzuten nion futuro iritsi bitartean guk fakturatu eta jan beharra geneukara. Pasa dira 26-27 urte. Beraz, esan genezake futuroan gaudela. Galdetu bestela hemengo gazte hauei. Futuro honetan oraindik ere energia garbia futuro huts izaten segitzen du. Baina, horrela jarraitzekotan, gizakiak futurorik izango ote duen galdetzera ere iristen gara. Hauxe ekosferan zabaldu behar izaten dugun mezu gazinikatza. Ez da atsegina baina itxuraz egin beharrekoa eta albaldin bada itxuraz. Txon. Eskerrak bestelako mezuak ere zabaltzen ditugun. 100 eta 1000 persona pauso haundi edo txikiak ematen dituztenak iraunkortasunaren bidean. Bide horretan, 7 urte terdiko bide horretan, bidaide eta gogaide asko izan ditu ekosferak, eta hori denei eman nahi dizkiet eskerrak gaurko honetan. Kolaboratzaile, hortxe Arantxa Txintxurreta eta Kristina Zuza eserita hori eskinen doden bineska zoragarri horiek. Unibertsitate irakasle, aldizkari, ingurumen talde, enpresa, profesional, 700 bat persona urte hauetan. Horiei denei eskerrak beren esku eta bihotz zabaltasunagatik. Eskerrak Euskadi Irratiari, energiari eta ingurumenari eskaini dion tarte honegatik, eskerrak entzulei noski, haiek ere lagun izan ditugulako beti bihotz ematen, eta azkenik eskerrak argiari, gure bezalako saio txiki apalaz gogoratu izanagatik. Eskerrik denoi. Paperean argitaratutako prentsari dagokio hurrengo argia saria. Jon Tornerrek esango digu nor den sarituna. Txaldeon. Iazko uztailean argitaratu zuen 0 zenbakia interneten. Urtea amaitzearekin bat paperera egin zuen salto. 3 emakume ageri dira azalean, saskibaloi talde biren eta futbol talde baten presidenteak. Kirolean ere kristalezko sabaia hausten, dio goiburuak. Eta esaldi horrek balio dezake argitalpen berri honen filosofia islatzeko ere. Patxadaz irakurtzeko aldizkaria da, kirola eta kirolaria erdigunean jartzen dituena, pasioa eta analisia uztartzen dituena, eta dena euskara hutsean, hutsune bat betetzea helburu, sustatzaileek eurek diotenez. Bazegoen beharra bai, kirol prentsa tradizionalaren bizioak albo batera utzi eta kirolari bestelako ikuspegia emateko.
Abiatu berri den proiektu batek jasoko du prentsa idatziko argia saria. Armaia Kirol aldizkariak. Etor daitezela saria jasotzera Einaut Barandiaran, Aitor Manterola eta Iñaki Berastegi. Arratsaldeon danoi, eskertan hasi horretik. Armailan eserita daude, kirola noski, euskera, jakina, berdintasuna, emakume kirolariak, emakume kazetariak, gizonezko kirolariak, gizonezko kazetariak. Armailan eserita daude Euskal Herriko lurralde guztiak. Armailan eserita dago kirolaren eta kirolariaren mamila, azken batean, gure filosofiaren funtsa delako kirolari eta kirola berari mamitik heltzea eta mamitik jorratzea. Benetan ederra da, kirola eguneroko martxa horretatik pixkat aldenduta ikustea, kirola, esperientziatik gaten dizuet, gauza ederra dela, eta mami horrei helduta, guretzat hasi berriak eta izanik, guretzat sari hau babesa, laguntza, bultzada, hori dana da. Eta jakina, zuek oso ondo dakizuten bezala, horrelako proiektu batek aurrera egiteko dirua behar da. Eta enoa diru eskatzera hola hemen zuzenean. Baina bai, laguntza eta babes eta sari honi esker, ea Armailan orain eserita gaudenak, baino jende gehiago eseritzen garen. Armailan eserita dauden lehen esandako gauza edo egoera horietanak hobeto eserita eta hobeto zendotu egoteko. Eta besterik gabe, eskerrik asko argiari, eta batez ere zorionak, eta eskerrik asko Armailako bi zenbaki hori egiten lagundu diguten guztiei, kolaboratzaile, laguntzaile, Einaute eta Iñakiri noski, eta etxekoi ere bai, ze etxekoek askotan antzen baten dute, zein faltadan lan hau egiten gabiltzanean, eta denentzat eskerrik asko, eta aurrera euskarazko prensa, eta euskarazko komunikabidea. Ikus-entzunezko alorreko argia saria banatuko dugu jarraian. Argiako kolaboratzailea den Kepa Matxainen ahotik jakingo dugu nor den saritua. Telebistak kultur ekitaldi bati tarte zabala eskaintzea ez da egunero gertatzen den zerbait. Ematen du hauteskundeetan bezala, 4 urtean behin ikusten dutela premia programatzaileek holako zerbait egiteko. Ez da erronka makala beraz, tarte horri aurpegia eta hotxa jartzea. Baina gure gaurko sarituek, beldurrik gabe ekin zioten, pilota partiduetako kasko eta mikroak jantzita. Eta pilota partiduetan bezala, gidari eta aditu paperak banatu dituzte. Eta eskertzekoa da, gidaria arra eta aditua emea izatea. Erretransmisio gutxa egitetik harago, iruzkin aberatsak egin dituzte, bertsolaria errespetatuz, baina gakoak emanez, ikusten eta entzuten ari ginena baloratzeko ez. Busti egin dira iruzkinetan, eta abo segon ala ez, hori beti da estimatzeko. Zoragarria. Karagarria. Ni malkoi eusten egon naiz. Karagarria. Nahi utzi dugu txaloaldia, gaur arratsaldeko txaloaldiri handiena eta txaloaldia bakarrik hemen antzeman den zirrara, jendearen harridura aurpegiak. Ariketa gainditzen du, eta nik hori da hainbeste miresten diodana, ez datorrela ona ariketak ebaztera bakarrik, gauzak esatera dator, gauzak sentiaraztera dator, arrakalatzera dator, beste mundu batzuk eta beste ertz batzuk erakustera dator, eta begira, txapelik jantziko deduen ez dakit, baina
bertsolaririk onenetakoa dela onena ez esateagatik, nik ez daukat inongo zalantzarik, dena eskertzeko. Euskal Herriko Bertsolari Txapelketa Nagusiari ETB-n egindako jarraipenagatik aurtengo ikus-entzunezko argia saria irabazi dute Uxue Alberdik eta Aitzol Barandiaranek. Txaldeon eta eskerrik asko. Finaleko emankizuneko 8 ordutako baino urduri gona honi baino minutu bat betetzeko. Eskerrik asko argiai eta ofizio ez da erreza, normalean telefono deiak espero ez dituguna jasotzen ditugunean, normalean disgustoak edo kolpea jasotzeko izaten da, eta beti da eskertzekoa talde lan batengatik saria jasotzea. Eta are gehiago argia bezalako komunikazio talde batetik etorrita. Lan hau ez dugu bakarrik egin, gure jardunak luzitu zezan, atzean lantalde handi bat eduki dugu, bai Euskal Telebistatik eta batez ere Bertsozale Elkartetik, hemendik lagundu baituen jende guztiri besarkada bana, eta berezik eskertu nahi, Uxue Alberdi lankide izan detena, txapelketa honetan, sari honen zatirik handiena badakidalako berari esker dela. Uste dute, kezka handi sartu nuni behintzat lan hau, lagun asko dielako holtza gainera igotzen dienak, errespetuz egin egin dulako halako lan bat inori minik eman gabe, baina gure buruekiko eta ikusleekiko ere alik eta finenak izanez, eta sari hau eman badiguzue, egin baten lortu degula iruditzen zait, orduan, bereziki eskerrak Uxue Albertiri, haua zabaltzen du makoitzeko zerbait ikasten detelako, eta hori handi bat izan dalako behakin txapelketa hau bizitzea. Eskerrik asko. Nire aldetik ere eskerrik asko danoi, eta Aitzoli lehendabizi lan hau onartzeko baldintza garrantzitsuenetako bat zalako niretzat Aitzolekin jardutea. Egiten duten hortan eskertzen dutelako zaintza egon dadila, lanarekiko ardura eta umore ona, eta banekien hori ziurtatuta egongo zela Aitzolekin. Eta uste dut hortik aurrera saiatu garela bertsoaren ezaugarri formal batzuk edo gako batzuk identifikatzen ikusentzulek gehiago gozatuko zutelakoan eta gehiago apreziatuko zutelakoan, baina jakinik bertso honaren zirrara ezin dela esplikatu. Eta paradoja horretatik aritu garela, horixe egiten saiatuz, transmititzen maite dugun honekiko entusiasmo handia, batez ere ezagutza gutxi batzuk eta maitasuna. Eta hiru ezaugarriekin iruditzen zait hemen gauden asko aritzen garela lanean, beraz eskerrik asko eta zorionek zuei ere. Dagokion saria izango da hurrengoa. Xabier Letonak azalduko digu 2018 urtekoa nori eta zergaitik emango diogu.
festan abestu, gure zarituaren materialari esker. Euskara ikasleekin klasean lantzeko hasi zen. Eta gaur egun ikasleek bakarrik ez. Euskal Herriko milaka herritarrek eskertzen diogu alegina. Gure ondare musikala garai berrietara ekarri. Mundura zabaltzen lagundu du. YouTuberrak modan dauden honetan, bera da segurazki euskarazko YouTube kanalik arrakastatxuena daukan pertsona. Gau genero genitaletan, egitura mentala da bersartze zaigun daztan. Gure amonak esan di, aita karnoen aldi, joan adita bernara, eta ekarretak handi. Txantzan gorria txantzate, irigaroa. Zaren guztan baten katikak preso gara mate. Bimila kanta baino gehiago karaokeatzeko hartutako lanagatik, eta horiek guztiak denon eskura jartzeagatik, interneteko argia saria irabazi du Gabi de la Mazak. Txantxan gorria. Ez dakit zer esan, egia esanez, astelenean jaso nunean deia, oin udaletzean nago zinegotzen moduan eta normalki komunikabideak ditzen dute, hemen entzun dut nola dirua, ez dakit, komunikabideak dituta, pentsatzen nuen beste bat datorrela dirua ez da. Eta hori izan zen lehenengo ideia. Gero, egia esanez, ni historia guzti hau hasi nintzen lanean, lehen esan duten bezala. Ni azken 26 urtetan irakaskuntzaz formalean ibili naiz, hezkuntza sailaren Euskal Girotxe Barnetegi batean. Euskal Girotxe Barnetegiak orduan historia hau, orduan lehenengo igual eman behar diet eskerrak, azken 26 urtetan izan ditudan lankide guztiei, azkenean soportatu naute karaokeman moduan eta... Baina Euskal Girotzen Barnetegian, ez dakit ezagutzen duzuen, saiatu dira azken 35 urtetan euskararen motivazioa lantzen ikasleekin. Musika oso importante izan da motivazioa, ikasleen euskarariko motivazioa lantzeko, lehen mailan egon naizen jendearekin komentatu dut. Musika sentimentua transmititzen ditut, identitatea transmititzen ditut, eta barnetegietan egiten dituzten aste betean, kantidadea handiagotzea oso zaila da. Baina sentimentu positiboa transmititzea askotan irakaskuntzan euskarariko sentimentuak negatiboak dira, gu barnetegian saiatu egin gara
sentimentu positiboa transmititzen. Eta hortik zetorren ideia. Karaokeak beti landu inditugu barnetegietan kantak, eta 2005 edo, ondino YouTube aste hartzegoela, hasi nintzen karaokeak egiten. Handik 2005an, 2006an sortu zen YouTube, eta ikasle talde batek, esan ziren, hori barnetegian erabili ditugun karaokeak, zergatik ez igo YouTubera, eta gero etxeetan entzuteko. Igo nituen bizpairu, eta erantzunkizuna izan zen oso handia. Eta gaur arte. Eta orduan eskerrak barnetegiei, ze horren esker sortu da historia hau. Gero okazioa izaten baldin baduzue, Fredi Paiak eta Jon Euriak botaziaten bertso bat historia honen inguruan, eta batez be familia soportatu duena, hainbat gauetan, hainbat ordutan orduak galdu inditu dela karaokeak egiten, gaur be kotxean etortzen unai galdetzen zidan zenbat denbora karaoke bat egiteko, bataz bestekoa 3 ordu. Bider 1200, kalkulatu. Orduan, okazioa esaten baldin baduzue, entzun Fredi Paiaren bertsoak zer esaten zuen nire senyora, esaten zuen bertsoan bezala, ella te digo, nola etorri joera, ze ni ordenagailuan sartuta, eta hori, okazioa esaten baldin baduzu hori. Eta eskerrak argiari hemen egotegatik erreferentea diren euskal kulturgintzan disfrutatzeagatik momentu hau. Sustapen ekintza honenaren sariaren txanda heldu da. Honintza hiruretak esango digu nor den irabazlea eta horren zergaitiak. Honintza? Jaiak gozatzeko izaten omen dira. Lasai ederrean kalean gora eta bera ibiltzeko. Jende berria ezagutzeko, ligatzeko. Gizarteren erdiak ordea sarri, neurriak hartu behar izaten ditu festa inolako gizonek ondatu ez diezaion. Mugimendu feministek urteak daramatzete eraso sexistak salatzen, gizartea eta erakunde publikoak interpelatzen. Eta hainbat tokitan eskutik hasi dira lanean. Uztaileko jaietan legerik gabeko hiria bihurtzen den hiri buruzagian, elkarlan horren ondorioak antzeman dira. Festara joan dena konturatu da paisaia aldatu dela. Errepideko pantailetan, tabernetan, txosnetan, paparretan, atzerritarentzako esku horrietan. Esku gorria bazter guztietan, eraso sexistarik ez. Jada ez da hain erraza legerik gabeko hiria dela esatea. Las fiestas son para vivirlas en libertad. Nos queremos libres. Aquí se acaba el agredir a alguien por su orientación sexual o identidad de género. Orain, eta hemen, beldurra bukatzen da. De aquí no pasa que presencies una agresión y pases de ella. Hasta aquí reírle las gracias sexistas a los amigos. No more taking advantage of someone because they've drunk too much. Jaiak, kaleak eta gauak gureak dira. En San Fermín es no todo vale y el no sigue siendo no. Aquí se acaba que cualquiera opine sobre mi cuerpo. Etzazu nesken eremuan murriztu. Ez iraindu hitz sexistekin. No cabe insistir cuando te dicen no. Ici à Pamplune, l'harcèlement sexuel et les agressions sexistes n'ont pas leur place. Respect et tolérance. Hemen bukatu da, inor mehatxatu, bultzatu edo jotzea. Aquí se acaba amenazar, empujar o pegar a nadie. Se acabó aquí el que no podamos sentirnos seguras y seguros en estas fiestas. Acabemos con la complicidad entre agresores. Sexu harremanetan antizorgailurik gabe izatea, bultzatzea, amaitu da. Disfruta. Zaindu. Diviértete. Respeta. Pamplona libre de agresiones sexistas. Erasorik gabe, Iruña aske.
2017an Sanferminetan eraso sexistarik gabe Iruña Aske estrategia komunikatiboa lantzeagatik, aurtengo sustapeneko argia saria Iruñeko udalarentzat da. Etor daitezela saria jasotzera Zaloa Basabe eta Vanessa Eginuz. Mila esker, esan behar dizuet, zinegotziak eta kazetariak ez garenok ez daukagula ohitura gehiagorik mikroen aurrean hitz egiteko, hortaz laburra egin dut. Eskerrik asko argia aldizkariari, baina bereziki eta benetan mila esker mugimendu feministari, zen eta azken finean mugimendu feminista izan da eta oraindik ere bada berdintasun erreala lortzeko motorra. Eta hortan, instituzioak beste tresna bat baino ez gara, ez? Eta ez dezagun aztu hori. Merezimenduzko argia saria banatzeko unea iritsi da. Aurreko ez bezala, ibilbide oso bati ematen zaiona. Aurtengoan norentzat izango den azalduko digu berehala Idoia Arregi. Arratsaldean. Munduaren ispilu dira eta algararen ondoan dator tristezia sarri. Bizitzaren latzak eta egoen ezinak horiek ere ekartzen dituzte euren ikuskizunetara. Zuzenean, kantuz, bideoz, jolasaren bidez, ipuinez, aldizkariz, gutxik zabaltzen dituzte euren mezuak hainbeste euskarritan. Diskotekaraino ere iritsi dira euren maitasun kantuak. Familianistasuna, minbizia, Euskal Herria, natura, immigrazioa, indarkeria matxista, hainbat eta hainbat gai jorratzen dituzte. Bizi diren herri eta gizarterekiko konpromisoa argi eta garbi azalduz. Lekutan da, Olentzerori ongi etorria emateko Lasarte Horiako plazan, 1987an, egindako lehen ekitaldi hura. 30 urte bete berre dituzte joan den abenduan. Eta 3 hamarkadatan egindako ibilbidea saritu nahi dugu. Euskara eta gaitasuna sustatzeko jaio ginen, baina eskez klasekoak egitetik denborarekin baloreak lantzen ere hasi ginen, ez? Geu ere pailazoak eredu garelako. Kazetariak zareten bezala, gurasoak, irakasleak, edozein pertsona dan bezala. Eta guri begira daude aurrak, gurekin batera dantzatzen, kantetzen. Eta elkarrekin, partekatu nahi ditugu baloreak, aurrerakoiak. Mundua oso komplikatu dago. Okupazioak, inbasioak, lapurretak, gerrak, injustiziak, etorkinak, gozea, ediotzak, nun nahi daude, esiak nun nahi. Eta horren aurrean jarrera bat hartu bat dugu. Munduaz dugu bi piezetako puzle bat nahi, zuri beltza, pieza askotako mundua nahi dugu, puzle bat koloretsua. Aurrek ematen digute, haien jolasa, haien irudimena, haien alaitasuna, haien sormena, haien grina, haien inozentzia. Pizkanaka, helduok agian galtzen joan garen hainbat eta hainbat balio.
hezkuntzan egindako lan handiari aitortza izan nahi du merezimenduzko argia saria honek eta Pirritx, Porrotx eta Marimototxe jasoko dute. Hau da, Jose Maria Gerretxe, Aiora Zulaika eta Mertxe Rodríguez. Zer modu zaudete, ondo? Bueno, Jose Mariek itzengo dizue gaur Porrotzen sudur gorritik. Esan hemen ondoan jaio ginela, oindela 30 urte. Lasartori hartan, oindela 30 urte, hauen 80%ak ereduan ikasten zuen, zekin euskara zertzan, esetxean, eskalean, eskolan justu. Euskara eta gaitasuna izan zian gure abia puntua, eta urte guzti hauetan euskara komunikatzeko tresna badela bagenekien, baina zerbait ikasi badugu izan da baloreak transmititzeko tresna eta bide ederra ere badela. Izokina sentitzen gara, korrontaren kontra, saltoka, arnastu nahian, munduari gure kolore eman nahian, euskaldun notaz ari gara denotaz. Eta agian horregatik txikia garelako, herria, hizkuntza, bat egiten dugu errezago, bat izatzen dugu gu bezala txikia direnekin edo bazterrekoa direnekin. Horregatik gure hizkuntza euskara ere bada genero begirada bat, ezitzaia, eskidetzan eta parekidetasunean oinarritzen dana, bada ekologia bat, amalurra, oain Jakoba jotzegula. Bada ekonomia berri bat, bada elkartasuna eta bada justizia. Eta euskara balorea transmititzeko bide bat dela ere argiak egiten du egunero, eskerrik asko argia. Ara, Porrotxek kentzen du sudurra. Eta nik Aiora izateko kentzen ditu zapatak, ze sudurra gomakin lotuta daukat eta gantxito asko jazte ditut. Bueno, esan 30 urteko biria, beste batzuk 20 eta 19, daramatzagu, ez deula bakarrik egin. Herrigintzatik abiatu ginen, eta herrigintzan jarraitzen dugu, herriz-herri, irriz-irri, eta ez dugu bakarrik egin. Iturri zarretik urberria edanaz eta edanaraziz lagun askorekin batera jarraitzen dugu, ez? Sortzaile askorekin batera iturri agorrezin horretatik bertsolariak, idazleak, kantariak, musikariak, antzerkilariak, era guztietako titiriteroak, talde pedagogikoak, edabideak, argia, ez, orain oinarrin gabiltza, bizipozan, eta esan, ikasi dugula jaiotzen garenetik, hiltzen garen arte, badugula zer emana eta zer jasoa. Eta badugula non parte hartu, eta aktibo izan behar dugula, eta horretan ere asko erakusten digu egunero argiak. Argi berezia dugu, Porrotx! Betaurrekoak. Marimototxen betaurrekoetatik Mertxek itzengo dizuet. Esatea, 20 urte nituela, hasi nintzen euskara ikasten. Goiz batean esnatu eta konturatu nintzen ametsak euskaraz egin ditula.
egun hartan zoriontsu sentitu nintzen. Gaur ere ala sentitzen naiz, egunero gozarazten eta gozatzen dugulako, ez? Eskerrik asko, mila pila, eskerrik asko, Argia. Bihotza burua eskua! Sentitu, pentsatu, ekin. Beti elkarrekin. Aupa Argia, eta gola Euskal Herria! Bueno, eta aurten Argiako lantaldekok eskuzabal gatoz, eta merezimenduzko sari bat gehiago emateko pozarren gaude. Asier Lopezek argituko dugu zeinek jasoko duen saria. Herri honen lorpen handi bat izan da 2017an armagabetzea. Armagabetzea bi estatuek zabaltaturik zuten arren, bakearen artisau bihurtu ziren herritarrek lortu zuten desobedientzia zibilaren bidez lehen armak deusestia. Argia sarietan komunikazio lana saritzen dugu, eta ez dut eta komunikazio izan armagabetzearen ezinbesteko giltza. Bakeren artisauek, Luson, poliziak atxilota aurretik, herritarrei komunikatu zieten zein zen bakearen alde burutzen ari ziren ekintza eta helburua. Herritarrek ongi lortu zuten mezua, eta Frantziako hedabideek ere, aspaldi luzean ez bezala, gaiarekiko bestelako ikuspegia zabaldu zituzten. Bakeren artisauek erabateko zilegitasuna eta horrekin batera askatasuna lortu zuten komunikazio horri esker. Ondoren ere, ez ote zen izan giltzarria Frantziako familia politiko erabat ezberdinen artean komunikazioa, diskrezioz eta konfiantzaz landu izana Frantziako estatuak jarrera zaldatzea lortzeko. Alegia, Baiona ardatz hartuta herritarrek egun argiz eta modu publikoan desarmea burutu zutenean, estaturen errepresiorik ez jasotzea lortzeko.
Ordu baten da zegoen eragileen artean elkarrizketa lotuz, etaren armagabetzea herritarrek gauzatzea posible egin dutelako, argiaren merezimendu saria bakearen artisauentza da. Irlandan edo Kolonbian armagak deusestatzen laguntzen dutenein nazioarteko sariak ematen dizkiete, baina gure herri santo hontan atxilotu egiten dituzte. Eta entzuzen ere horregatik gaur Michel Beroko Irigoyen ezin izan da gurekin izan eta guk jo behar izan dugu beraren gana saria emateko. Tori, hola, saria zuen. Zorionak. Mil esker. Mil esker zuri. Mil esker zuri, mil esker zueri, mil esker argia kazetari. Nahiko nuen egiaren zuzenean hori izan zuen artean, bideo honen bidez baino. Baina aldi honetan hola izango da. Beraz, niretzat eta guretzat bake artisauen izenean baitut sari hau hemen eskuratzen. Nahi dut egan zinez plazer bat dela, horre bat dela, argiaren gandik errekonozimendu kolektibo hau okaitea. Emaiten dauku indar bat ere, edo pizu bat ere eganezake, bidea segitzeko. Bidea luzea da, baina hauek guziek lagunduko gaituzte eta lagunduko gaituzte denak. Baina egan nahi dut ere, bide hortan, egileak edo artisauak nire bitartez horatua direla eta egia da izan da luhusuko gertaerak. Baina bakegileen uholdea handitzen ari da. Bakegileen uholdea handitzen ari da. Izan da Bayona, izan da Parise, izan da Bilbo. Eta uholde horrek Euskal Herri berri bat eraikiko du. Gatazkaren ondoriak beharko ditugu lantu, erreparatu. Eta elkar bizitza bat demokratikoa eraiki denen artean. Eta mire eskertzen dut berriz argia. Argia da ere eraiki nahi dugun Euskal Herriaren adibidea. Forma bat, realitate bat. Bere izan nahi duen prentsa independente eta implikatuarekin lan. Eta beraz, denen artean eginen dugu gure biharko Euskal Herria. Mile esker guzieri. Hauek izan dira 2018ko argia sariak. Agur esan baino leheno, gogoan izan kanpoan eskuragarri izango dituzuela aste hontako aldizkaria eta aktualitatearen gakoak urteroko gehigarria. Orain, udan ateratzen duguna. Hondartzara eramateko eta... Pertsona askok osatzen dugu argiako komunitatea. Langileak, kolaboratzaileak, beren diru ekarpenarekin proiektu hau indartzen dutenak, guztiok gara argia jendea. Denen izenean, zorionak sarituei. Mesedez, hurbildu zaitezte honuntza, gaeran argazkitxo bat atera behar dugu, eta poliki-polikila honuntza bat gatoz, baina lana aurreratzen dugu. Txontxon, gero, Oantxe, bukatzen dugu. Bukatzen dugu, eskerrak emanaz, Atxegan Jauregiari, bertako buru den Mikel Garmendiari handago. Langilei ere, mila esker baita ere, musikaideak ekarri dizkigun Aitor Furundarenari, hantxe dago. Mila esker ere, teknikari lanetan aritu den Juan Mazalduari ere, eta Telesonikoko Alfonso eta Tomasi ere. Mila esker denok, gozarik ez daukazutenok,
dakizue, tartea daukazula, tertulia jarraitzeko, eta, bueno, apresa daukazutenak eta ezin dezutenak gaiago hemen egon, ondo izan, eta aurren arte. Mila esker denoi, eta ondo izan. Agur! Ha ha ha!